zer espero dezakegu 2026an kulturan eta aisialdian, Euskal Herriko agertoki handietatik erakusleio globaletara hasi da 2026ko kultura agenda marrazten. Zetak urteko musika mugarrietako bateko protagonista izango da. Peio Erreparazek eta konpainiak 70.000 sarrera inguru saldu zituzten bi egunetan, ekainaren 19 eta 20an San Mamés 2 gau jarraian beteko du. Kontzertu hauekin amaiera emango dio Mito Aroa trilogiari. ETS ere 2026ra begira dago, zita handiekin. 2025an bek 3 aldiz bete ondoren, taldeak Euskal Herritik kanpo 2 data handi egingo ditu eta disko berria aurkeztuko du horrela. Apirilaren 11an Bartzelonako Palau San Jordin eta apirilaren 25an Madrilgo Movistararen. Bestalde Bilbao BBK Lifeko 20. urteurrena ospatuko du, uztailaren 9tik 11kara. Jaialdiak dagoeneko iragarri du, Robbie Williams eta Lily Allen bertan izango direla, beste hainbat izen oso handirekin, Talking Heads taldeko David Byrne, Interpol, Idols, Charlotte the White eta Alabama Shakes besteak beste. Eta badirudi oraindik izen asko daudela argitzen. Martxoan korrikak Euskal Herria zeharkatuko du, orain honetan Atarratzetik Bilboraino, hilaren 19tik 29 bitartean. Aurtengo edizioak herrigora ekimena omenduko du eta Euskara Gara lelopean egingo du. Edizio guztietan bezala, martxak oroimenerako irudiak utziko dizkigu. Ekainaren 24an Bilboko Arte Ederren Museoak bere ateak irekiko ditu berriz, eraberritze lanak amaituta. Proiektuak 5.000 metro karratu berri izango ditu eta orain arte zeuden 2.250 metroak berrituko ditu. Estatu Batuetan Bad Bunny arduratuko da Super Bowlaren finalaren deskantsuko ikuskizunaz. Bera aukeratu izanak eztabaida bizia sortu du Estatu Batuetan eta kritikak eragin ditu sektore kontserbadoretan. Eta Donald Trumpek berak ere kritikatu du. Polemika zaratago, musika latinoak mundu osoan duen influentzia nabarmen geratuko da. Gainera 2026an Rosaliak mundua zeharkatuko du Lux birarekin. Ez da Euskal Herrian izango, baina hauek hurbilen ditugun zitak. Parisen 2 kontzertu emango ditu, Madriden beste 4 eta Bartzelonan beste 4. Sarrerak badituzu, aizu, zorionak. Eta zinema munduan hainbat estreinaldi izango dira. Apirilaren 3an iritsiko da The Super Mario Galaxy Movie, ekainaren 12an Scary Movieren 6garrena, astebete geroago Pixarrek Toy Story 5 estreinatuko du, eta urriaren 16an Street Fighter bideojokoaren adaptazioa helduko da Zinemareten. Euskal estreinaldi nabarmenak ere izango dira, noski, adibidez, Inurri Itxuak euskaraz filmatua eta Urko Olazabal, Itziar Ituño, Jose Amengoetxea eta Miren Gaztañaga protagonista dituena. Gainera, Koldo Almandozek azken agurra estreinatuko du, bizitzari eta heriotzari buruz, ironia, xamortasunez eta zentzu humanista sakonez hausnartzen duen filma. Eta berriro atzeratzen ez bada, 2026ko azaroaren 19an iritsiko da Grand Theft Auto 6 azken hamarkadako ikusmira gehien sortu duen bideojokoa. Industrian mugarria izango dela dirudi eta kultur gertakari garrantzitsuenetako bat izango da datorren urtean. Euskal Herritik mundu osora agenda argi dago, orain bizitzea besterik ez da geratzen.